Iruñan udaltzaingo eredu berri bat eraikitzen ari gara. Eredu horri deitu nahi izan diogu proximitate estrategikoko udaltzaingo eredua. Egiteko hiru ardatz nagusi jarraitu ditugu. Alde batetik herritarrekin egiten ari gara, bestetik plantillarekin egiten ari gara eta bestetik udaleko ordezkari politiko guztiekin batera elkarlanean ari gara eredu berri hau eraikitzeko. Herritarrekin ari gara, zertan, burutu genuen ikerketa soziologiko bat dinamika parte hartzaileen bitartez, auzo-zauzo eta inkesta potente bat eginez. Hortik, lortu dugu jakitea, zehazki zer den jendeak zer eskatzen dion udaltzaingoari. Gertutasunezko udaltzaingo bat ezartzea eta auzoetan presentzia gehiago duen udaltzaingo bat ezartzea. Bestetik ere plantillarekin berreskuratu dugu elkarlana eta berreskuratu dugu aurreko gobernuarekin galdu zen elkarrizketa eta bestetik ere udaleko talde politiko guztiekin elkarlanean ari gara ponentzia baten bitartez zertan gure helburua da Iruñerako hiri guztirako izango den polizia eredu bat eraikitzea. Polizia da gure ustez proximitate estrategikozko udaltzaingoa da eraikitzen ari garen. Horretarako indartu nahi dugu proximitatezko taldeak, indartu nahi dugu lan soziala egiten duten taldeak, bortxakeria sexistaren aurkakoak adibidez, indartu nahi dugu ere trafikoko taldeak eta sortuko dugu figura berri bat badela enlace estrategikoa. Uste dugulako polizia egon behar duela auzoetan elkarlanean auzoetako sare asoziatiboarekin, beraz prebentzioa eginez sare komunitarioen bitartez. Baina benetan egiten ari garena tokian tokiko esperientzia hauen bitartez da segurtasun publikoko eredu alternatibo bat eraikitzea. Hori da nagusiena eta hori da helburu orokorra eta zehatzena.